Kaixo, gaur mapak izango ditugu izpide, portzierto hau, mapa bat da. Aspaldi horrelakorik ikusi gabe zeundetela, eta gazteek jakingo aldute erabiltzen. Tolosa aurkituko zenuke? Oso ondo, badaukazu paperezko maparik? Ez daukat, ez dut inoiz izan. Lagunduko dizut. Analogikoa erabat, tutera esan dugu. Munduan kokatzeko balio dute mapek, toki batetik bestera joateko biderik egokiena hartzeko, baina gaurko saioan ikusiko dugu mapa berrienak geografia zarago doazela, asko zarago gainera. Nola egiten diren erakutsiko dizuegu eta zertarako erabili daitezken. Paperetik mundu digitalerako jauzia nolakoa izan den eta nolakoa izaten ari den jakiteko, etorri gurekin, badakigu bidea. Eta orain tolestu egin behar. Az gaitezen! Gizakiaren nahia eta beharra izan da betidanik inguruko mundua ezagutzea. Horretarako, erreferentzia puntuak behar izan ditu, edozein unetan haietara itzultzeko. Premia horretatik sortu zen kartografia. Adibidez, leizeetan mapa primitiboak izan daitezkeen lerroak aurkitu dira, ura edo eizalekuen kokapena adierazteko erabiliko zirenak. Irudimen handiagoa zuten Marshall uharteetako biztanleek, karta nautikoak egiten zituzten, itsasbideak makilekin adieraziz eta uharteak maskorrekin. Baina lehenengo mapak orain ezagutzen ditugunen antzekoak, Babiloniarrek buztinezko oholtxotan egindakoak izan ziren. Anaximandro greziarrak Mediterraneoa munduaren erdian jarri zuen bere mapetan, eta Ptolomeok luzera eta latitudea neurtzeko koordenatuen kontzeptua sartu zuen. Kartografia modernoaren lehen urratsa zen. Gaur egun teknologia berriak munduko azken txokoraino heltzen dira, baina asko gelditzen da oraindik mapetan jasotzeko. Leitzarango paisaia ederrean barrenagoaz. Euskal Herriko Unibertsitateko geografia, historiaurrea eta arkeologia saileko ikertzaileekin. Egun pasa etor gintezken, baina lanera gatoz. Izan ere ikertzaileak Leitzaran ibaira jaitsiko dira. Tresna desberdinak erabiliz, behaketak egin eta hainbat datu jasotzeko. Gero, informazio hori sistema geografiko batera eramango dute, beste kartografia geruza batzuekin batera ikusteko. Honen guztiaren helburua, ibaiaren dinamika eta haren osasun egoera hobeto ezagutzea da. Bueno, mozorrotu gara, eskerrik asko, niretzako gailu hauek ekartzagatik, esan dut hau, Doraemonen jantzia bezalakoa da, ez hemen... Ea zer ateratzen duzun, doraiakiren bat. Magia egingo dugu, bueno, magia ez dakit, baina zuek egin behar duzuenak gaur da lana. Bai, hori da. Zein da plana, orain? Bueno, plana da, ibaira jaistea, eta datu ezberdinak hartzea, bai? Bakoitza behaketa ezberdinak egingo ditugu, datu geografiko ezberdinak. Datu geografikoak, GPS-arekin, georreferentziatuak, eta ezakit altxorrik bilatu behar dugun, edo... Bueno, altxorra baino gehiago harriak. Ez dira inbesteko altxorra, baino gure lanerako oso baliogarriak. Harriak, nolako harriak? Sedimentuak, ibaiak eramaten dituen sedimentuak, jakiteko zenbat mugitzen diren. Bueno. Ikusiz hobeto ulertuko da hori, ezta? Egin behar duguna. Bueno, martxa, nola? Beste aldera pasatu behar dugu, ezta? Joango gara ibaira jesteko, beste aldera. Ikertzaileek informazioa jasoko dute ibaian, hautemango dituzten inpaktuei buruz, zein prozesu geomorfologikoei buruz. Argazki makina, GPS-a eta irrati maiztasuneko detektagailu bat erabiliko dituzte horretarako. Esate baterako metaketa hau, deposito hau izango litzateke, hori, metaketa prozesuaren indikatzailea, ez? Eta asko daude, ezta? Metaketa bat. Metaketak, igadura, metaketa eta igadura dira nolabait prozesu ohikoenak. Nagusi. Bai, orduan, adibidez, igadura hori saiesteko, hemen daukagu, eta hori ere hori inpaktu bezala jasotzen dugu, bai, geruza ezberdinetan azkenean,
gauza batzuk, elementu batzuk, ibaiaren dinamika naturala adierazten dutelako, eta besteak kontrakoa. Inpaktuak edo presioak hori da. Eta inpaktu horiek eragiten dute ibaiaren dinamika naturalean. Aldatu. Hori da. Hemen jasoko gintuzke, ertz honetan oso argi ikusten diren igaduraren aztarnak, bai? Nola saleratzen diren landaretzaren sustraiak, harriak, eta, sedimentu, aurretik metatutako sedimentuak, hauek dira, hori, albo igaduraren aztarnak, eta hemen daukaguna, irla. Hori ere baita, jasoko duzu. Bai. Azkenean ibilguaren morfologiaren idei zehatz bat izan behar dugu. Duela urte batzuk behar badetzen egongo eta sortu eginda, ez? Pilaketa... Bai, hori da. Askoa! Ondo, zuk esan, aurkitzen baduzu zerbait, Askoa, egia esango dugu, trampa egiteko tentazioa izan dugu, baina azkenan erabaki dugu ez. Izan ere zu altxor bilari zinen, eta ez duzu aurkitu. Ez dut aurkitu. Zein da altxorra? Atzorra dira, guk aurretik markatu izan ditugun sedimentuak. Orduan, bertan sartzen... Horrelako harria hauek, ez da? Bai, olako uharri batzutan, ez? Eta orduan egiten duguna da, olako txip baten modukoa, airfit deitzen dana, eta bakoitzak bere kode propioa dauka. Irrati frekuentzia bat igortzen du. Bai, hori da. Kasu honetan pasiboa da, bai? Orduan guk zulatzen ditugu harriak, bai, aurretik ibaian hartutakoak, eta barruan, silikonako babes batekin sartzen ditugu, bai? Gero resina batekin itzi, gogortzen da harria izango balitze bezala, eta botatzen ditugu. Eta gero honen laguntzaz topatzea da ideia, ez da? Hori da. Gaur topatu ez dugun hori, ez da? Detektagailuaren bidez, sedimentuen garraioa nolakoa den ikusi nahi dute. Zenbateko abiaduran mugitzen diren eta garraioa egokia den. Teknika hau erabilgarria da, adibidez, presa bat eraisten denean, ikusteko ibaiak berezko sedimentuen garraioa berreskuratzen duen edo ez. Hori bai, edozein harrik ez du balio, ibaian dauden sedimentuen batez besteko tamaina duten harriak erabiltzen dituzte. Horrelako zenbat daude, hemen ibaian leitzaranen zehar? 1800. 1800, eta ez dugu bat ere aurkitu. Agian ja, ez dakite, Kantauri itsasoan egongo dira. Nor daki, ez da? Ondorengo urratsa, bildutako informazio geografikoko sistema batean gehitzea izango da, bulegoan. Landa lana eginda, bagoaz Leitzaran bakean utzita. Gaur egun sortzen diren mapa gehienak informazio geografikoko sistemak erabiliz egiten dira, GIS delakoak. Sistema konputazionalak dira. Softwareen bitartez erreferentzia geografikoa duten datuak era antolatuan gordetzen dituzte, analizatu, interpretatu eta grafikoki irudikatzen dituzte. Ez dira datuak mapetan islatzeko tresna hutsak, kontu konplexuagoak egiteko gai dira. Izan ere, geruzen bidez askotariko informazioa alderatu eta analizatu dezakete. Jar dezagun adibide bat, suteak. Suteak sortzeko arriskua handieneko tokiak lokalizatuta edukitzen laguntzeaz gain, sute bat gertatzen denean une oro sua zehazki non dagoen eta nola zabalduko den aurreikusteko balio dute. Baita ebakuazio eta itzaltze lanetarako lehentasunezko zonak erabakitzeko. Lehenengo informazio geografikoko sistema informatizatua Roger Tomlinsonek sortu zuen 1963an Kanadako baliabide naturalen inventario bat egiteko. Arez geroztik, internet eta aurrerapen teknologikoak direla medio, asko garatu dira informazio geografikoko sistemak, eta gaur egun ia arlo guztietan erabiltzen dira arazo konplexuei erantzuteko.
Eremu geografiko batean gertatu dena, gertatzen ari dena eta gertatuko dena ulertzeko ezinbestekoak dira, beraz, informazio geografikoko sistemak. Gurean, Eusko Jaurlaritzaren GeoEuskadi zerbitzua da funtzio hori betetzen duena. Nola esaten da, mugimendua oinez frogatzen dela edo erakusten dela dio esaerak, baina guk adibideekin erakutsiko dugu nola funtzionatzen duen. Vale. GeoEuskadik, ez da? Nahi duzunean. Vale, pues joaten bagara Bilbora, Kanal de Deusto, San Mamés, Euskalduna, eta joaten bagara lehenengo ortu argazki daukaguna, ikusten da nola Deustoko kanala esen existitzen. Denboran atzera egin dugu bidaia. Hori da. Ez da? Urrengo ortu argazkian, 56an, ja ikusten da nola hasi ziren hondatzen kanala. Han ikusten da ja, pizka bat, nola hasi ziren lanak hasi dira, konparatzen joan gaitezke. Beste ortofoto. Han ja ikusten da nola ia amaituta zegoen kanala. 83. Kanala eginda. Kanala eginda, baina ez amaituta. Krisi dela eta ontxolaren sektore hori krisi dela eta bertamera gelditu zen proiektu faraoniko hori. Eta gaur egun, duela ez hainbeste urte, 19 edo, ireki zen kanala, ja... Kontxo, historiaren lekuko izateko aukera ematen du. GeoEuskadik adibide gehiago, gustatzen ari zait. Nora joango gara orain? Pues igual kargatuko dugu ibilbide bat. Mendi ibilbide bat. Mendi lasterketa ibilbide bat. Zorginen lasterketa, hanboto igotzen da, azpetik hasten da lasterketa. Eta kargatuko dugu hainbat informazioa. Geruzaz geruza. Udalerriak edo entitateak, atariak, ingurumenetik leku babestuak, kulturatik, kultura ondareko inventarioa, arkeologia adibidez, eta zer gehiago jarri ditzakegu... Geruzak ari gara aktibatzen. Hori da. Ibilbide jakin horri lotutako zer dagoen ikusteko. Orduan, hori eginda, nola ari gara ikusten hainbeste informazio iturri desberdinetatik ekarrita. Egin dezakegu analisi geografiko bat. 2005etik gora geruza ditu aukeran GeoEuskadi plataformak. Informazio ofiziala da, eta imagina ezina da bisorean biztaratu daitekeen guztia. Lurrikara edo uholdea arriskua, desfibriladore publikoen kokapena, baso natural eta landatuen zenbatekoa, edo zehatzago zenbat pago dagoen eta non. Adinaren edo dentsitatearen arabera populazioaren banaketa, aukerak 2005 hobeto esan da. Eta geruzak kombinatuz lortu daiteken informazioa ia infinitua da. Beste adibide bat, lidar eta laser orto argazkietan landaredia desagerrarazi daiteke eta azpian dagoena ikusi. Hori da, basoa intrinkoa den, ez dira ikusten simak edo karstearen... Non gaude, barkatu? Atxarren, justu... Urdaibain. Eta hauek dira karstaren arrastoak, simak edo zuloak, ez da? Eta joten bagara oleta ondoan... Zer ikusten da? Pues hemen ikusten duguna da, markatxo horiek, hasieran ez nekien zer zinen. Baina hori dira txondorrak, non garai hartan egin zuten ikatza. Norentzat da, edo zeinek ateratzen diotekina baliabide honi gehien bat? Bueno, printzipioz, hau erabiltzen dugu Eusko Jaurlaritzak, saila guztiak eta erakunde askok, eta beste administrazioa baita ere, beraien egunero lanetarako. Ez da, baina... Baina, bai. Edo norentzako da, ez da, nik ere salseatu dezaket. Irekian dago eta edo nork zar daiteke ikusteko nahi duena, bai. Eta aurkitu ditzala, kartografia honen atzean dauden sekretuak, ez da? Bai. Hori esango du. Eskerrik asko. Bale, mila esker.
nola ezagutu daiteke zein den eskualde batek energia berriztagarria sortzeko duen potentziala. Trantsizio energetikoa helburu, Debagoiena 2030 lankidetza sarekoek Teknaliara jo zuten erantzun bila. BRTA Aliantzako zentro teknologiko honetan erantzuna topatu dute, hain zuzen ere, informazio geografikoko sistemak edo gisak erabiliz. Proiektu hau ezin izango genuke aurrera egin gizagabe, batez ere berriztagarrien ahalmenaz ari gehenean oso zaila izaten zaigu eraikin zeraikin teilatuetara igo eta aztertzea zenolako ahalmena duen teilatu bakoitza. Azkenian, erabiltzen dugun informazio kantitatea haina handia da eta gurutzatu egin behar da. Eta gurutzatzeko modu bakarra guretzako georreferentziatutako informazioa erabiliz izaten da. Orduan, sistemak erabili behar ditugu. Irudietakoa da Teknaliak Debagoienako proiekturako erabilitako gisa. Ikus dezagun erreminta honek nola ahalbidetzen duen eskualde baten energia aukerak neurtzea, zehazki nola kalkulatzen duten eguzki energia sortzeko potentziala zenbatekoa den teilatuetan instalazio fotovoltaikoak egin ezkero. Lehenengo urratsa, lur eremuaren eredu digitala osatzea da. Horretarako, Geo Euskaditik artxibo hau hartzen dute eremuaren orografia eta eraikinak jasotzen dituena. Eta gero, katastrora jotzen dute, beste geruza batean eraikinen ezaugarriak biltzeko. Esaterako, teilatu bakoitzak zenbat metro koadro dituen. Teilatuen azalera ezagutzea ezinbestekoa da energia fotovoltaikoaren potentziala kalkulatzeko. Baita metro kuadro horiek jasotzen duten erradiazioa zenbatekoa den jakitea. Lo que necesitamos es calcular el recurso solar. Eguzki baliabidea kalkulatu behar dugu. Horretarako gure ereduak erabiliz kalkulu batzuk egiten ditugu. Debagoienako ohiko urte klimatiko baten eredua hartzen dugu kontuan. Baita urte oso batean, orduz ordu egon ohi den erradiazioarena ere. Kalkulatzen dugu urtebetean metro kuadro bakoitzeko zenbateko eguzki erradiazioa izango den. Eta honen gisako mapa bat eskuratzen dugu. Kolore argi agertzen dira eguzki erradiaziorik handiena duten tokiak, eta kolore ilunez txikiena dutenak. Ondoren, mapa horri filtro bat aplikatzen diote, erradiazio maila batetik behera jasotzen duten eremuak baztertzeko. Eta azkenik, katastroaren datuak dituen geruzarekin gurutzatzen dute. Horrela kalkulatu ahal izan dute, zenbat eguzki energia eskuratu ahalko litzatekeen Debagoienan, teilatuetan eguzki panelak jarriz. Gainera emaitza bisuala da. Kasu honetan, gorri tonu ilunez ageri dira potentzia handiena emango luketen teilatuak. Por ejemplo, si vemos este frontón en Arrasate. Adibidez, Arrasateko frontoi honen kasuan, ikusten dugu 1.700 metro kuadroko estalkia duela, baina erabilgarriak 1.100 direla ondorioztatu genuen. Beraz, 230 kilobateko potentzia fotovoltaikoa instalatu balko litzateke bertan. Urtean, orduko 223 megabat lirateke. Hau da, 200 etxeren kontsumoa gutxi gora bera. El consumo eléctrico de unas 200 viviendas. Sistemak, eraikinez eraikin emaitzak ikusteko aukera ematen badu ere, helburua Debagoienaren ahalmen energetikoa modu orokorrean neurtzea zen, eta azken emaitzak era orokorrean kalkulatu dituzte. Debagoienan 13.500 eraikin inguru daude, baina datuak ahalik eta errealistenak izateko, azalera osoari kendu egin dizkiote erabilgarriak ez diren metro kuadroak, eta 156 plaka fotovoltaikoak jartzeko modukoa dela ondorioztatu dute. Horrekin, bai ikusi izan dugu, posible izango litzatekela hornitzea etxe bizitzetako, eremu urbanoko elektrizitate energi kontsumo guztia. Beraz, lan honi esker argi geratu da Debagoienaren ahalmen energetikoa esanguratsua dela,
Eta bide batez, informazio geografikoko sistemak tresna baliotsuak direla erabakiak hartzen laguntzeko. Hor izan gara, informazioa bildu dugu, eta orain pantailara eramatea da lana, ez da, berronka esango dugu. Nola egiten duzu hori? Bai, hori da. Aparatu ezberdinekin jasotako datuak ordenagailuan deskargatzen ditugu, eta kargatzen ditugu GIS batean, geografi informazio sistema batean albidetzen diguna beste geruza kartografiko askorekin batera, biltzea informazio guzti hori, datu geografiko guzti horiek, eta bere testu inguruan ikustea, testu inguru kartografiko batean. Geruz, da kontzeptuari garrantzitsua da geruzen kontuari. Bai, kartografia digitalean azkenean geruzekin lan egiten dugu, eta geruza ezberdinak gain jarriz, mapak egiten ditugu. Hori xari gara gaur ikasten. Begira, adibidez, leitzaren hartutako datuen artean, tabletarekin hartu ditugu, identifikatu ditugu bertako inpaktuak, bai? Hau da, ibaian naturalak ez diren elementu guztiak. Bai, orduan hemen, bakoitzari simbolo ezberdina eman diegu, eta islapen grafiko honetaz aparte, gero taula batean datu edo informazio alfanumerikoa gehitu diogu. Hau da, inpaktu bakoitza, izen badauka, argazki ezberdinak esleitzen dizkiogu, zein ertzetan agertzen den jartzen dugu, eta deskribapen bat, bai? Inpaktutaz aparte prozesu geomorfologikoak, hau da, ibaia bere dinamika naturalean betetzen dituen eginkizunak, islatzen dituzten prozesu geomorfologikoak. Azkenean guk datu guzti hauekin, gure helburua da, ibaiaren diagnostiko geomorfologiko bat izatea. Hori galdetu bat ez duen, ez da? Azkenean, datuak mapa bihurtu ditugu, nolabait esateko, baina hori zerbaiterako, ez? Kudeatzeko erabiliko duzu. Bai, konkretuki kasu honetan egiten duguna da, ibaiaren naturaltasun gradua zehaztu, ez? Eta ikusteko, batez ere, zenolako dinamika jarraitzen duen, dinamika natural bat jarraitzen ari den ibaia, edo presio antropiko gehiegi daukan, eta atzera egiten ari den naturaltasun horretan. Edo lehengoratze ekintzak behar dituen, hobetzeko eta bere dinamika naturala errekuperatzeko. Egiten duguna da, adibidez, inpaktu horiek ikusita, eta indize hidromorfologiko bat aplikatuz, ateratzen duguna da, kalitate hidromorfologikoa islatzen duen beste geruza bat, adibidez hau. Eta hau esaten diguna da, tramo ezberdin horien kalitatea, altua, ertaina, berdea, horia, gorria, pentsatzen dut, txarra izango badera, ez da zer gertatu da hor, eraldatuta dauden tramoak. Dira, presio antropikoa gehiegizkoa delako, eta presio horiek egiten dutena da, ibaiaren funtsezko eginkizunak desnaturalizatuta dago. Gorriz dagoen zati hori. Bai. Kartografia tematikoa. Zer da kartografia tematikoa? Kartografia tematikoa, azkenean kartografia funtsez zailkatzen da kartografia topografikoan eta kartografia tematikoan. Kartografia topografikoa lurraldearen irudi orokor bat ematen digun kartografia da, funtsezko elementuak bai naturalak, adibidez erliebea edo hidrografia, eta azpiegiturak, eraikuntzak, errepideak. Pixkat guztiok dugun kartografia ohikoa, buruan daukagun kartografia, bai. Eta bestalde, beste lurran eragiten duten beste edozein fenomeno islatzen duten kartografiak, adibidez, kartografia tematiko izango da. Bai, nolabait izan daiteke, kasu honetan ez da kartografia tematiko orokorrak, baita muruan izan ditzazkegunak, landaretza mapa bat, mapa geologiko bat, populazioaren dentsitate mapa bat, baina orokorrean kartografia tematikoa izan daitezke edozein
fenomeno, edozein gertaera, edozein pentsatzen duzunia edozein gauza islatu daiteke mapa batean. Ze polita, ideia. Bai, egia da. Gaur egun, gure kokapena ezagutzeko eta mapetan toki batetik bestera mugitzeko, navigazio sistemak asko baliatzen ditugu. GPS-a erabiltzen dugula esan ohi dugu, baina ba al zenekiten GPS-a Estatu Batuek garatutako eta kontrolatutako navigazio sistema dela, eta badirela munduan beste zenbait ere? Errusiarrenak GLONASS du izena, Txinarenak Beidou eta Europar Batasunarenak Galileo. Europarra da guztietan berriena eta militarren kontrolpean ez dagoen bakarra. Dena dela, gure gailuek horien guztien sateliteak erabiltzen dituzte kokapena zehazteko. Izan ere, zenbat eta satelite gehiago izan eskura, zehaztasun handiagoa lortzen da. Sistema bakoitzak 30 satelite ditu orbitan, eta mugikorrari gure kokapena jakinarazteko eskatzen diogunean, telefonoa horietatik 4 bat sateliterekin konektatzen da. Aldiro, zehaztasun gehien eskaintzeko komeni zaizkionekin, edozein dela ere sistemaren eta erabiltzailearen jatorria. Nik pentsatzen nuen mundua marraztuta zegoela, azken txokoraina oso horik, baina gaur ikasi dut ezet. Zuek marrazten segitzen duzuela, ez da? Bai. Horretaz aparte, munduko leku askotan kartografia oraindik oso eskasa da. Pentsazazu azkenean kartografia, organismo ofizialek edo administrazioak egiten dute alde batetik, eta bestalde baita helburu komertzial bat daukaten kartografiak enpresa batzuk, eta batetik leku batzutan ez dira errentagarriak, eta administrazioaren baliabideak ez dira nahikoak kartografia on bat egiteko. Hala ere badira, sarean interneten, jendeak kartografiari ekarpenak egiteko lekuak, ez da, irekiak esango dugu, ez da? Zer esan nahi du horrek? Daude plataforma edo aplikazio asko, non erabiltzaile ezberdinak egin ditzazketen haien ekarpenak guztion artean kartografia desente bat sortzeko. Kartografia kolaboratiboa helburu sozial bat daukalako batez ere. Adibidez, kartografia hain garatuta ez dauden herrialde horietan, hondamendi natural bat gertatzen denean, ezinbestekoa da kartografia on bat izatea, larrialdi zerbitzuak heltzeko, laguntza heltzeko. Orduan, momentu horretan, kartografia sozial edo kolaboratibo hauek izaten dute bulkada nabariena. Laguntzak heldu ahal izateko. Kartografia soziala, zei ideia polita. Bai. Hala ere, etxean dagoen jendea ere sortu daiteke, edo bihurtu daiteke, ez da? Kartografia sortzaile, hainbat aukera daude. Aipatu duzun hau, eta gehiago ere, bai, ez da? Horretaz aparte, ohiko aplikazioak, ezagutzen ditugunak guztiok, Google Maps, Wikiloc, halako aplikazioak baita azkenean kartografia edo datu geografikoak elkarbanatzeko aplikazioak dira. Ez da, guk ekarpenak egin ditzakegu. Gaur egungo munduan galtzerik ez dagoela esan dezakegu? Zorritzarrez ez. Ze batzuetan aplikazio horiekin mugikorrean hain itxututa gaude, ahazten garela burua altzatzeaz eta gure ingurua begiratzeaz eta gure zentzumenak erabiltzeaz. Aholku ona, Ana, eta dakienari galdetzea, irtera nondik da? Hortikan. Eskerrik asko, Ana. Agur. Eta honen bestez, bagoaz. OpenStreetMap filosofian oinarrituta garatu den Mugak Zubi proiektuarekin uzten zaituztegu. Gipuzkoako Antzuola eta Nafarroa bereko Aierra herriak lotzen ditu proiektuak. Oinez egiteko 190 kilometro 12 etapatan banatuta. Webgune propioa du proiektuak, eta ibilbide osoa jarraitu ahal izateko etapa guztietako tarakak GPS-era jaisteko aukera eskaintzen du. Argi dago, kartografiak ez du mugarik. Datorren astera arte, agur!